Xavi, prest? Venga, va. Lau, hiru, bi, bat... Eta dakizuen bezala, ganden hortzidalean Doneztebeko feriak izan genituen. Gaur aurkezten harpatu nauzue, baina berdin-berdin kamerakin, edizioan, elkarrizketak lotzen, eta hemen ez gara unitz eta azkenean bakotxak aldugun guzia egiten du. Gainera orain, erronka berri bat, ez? Hor, Iruin herrian sartzeana, zuentzako erronka polita. Erronka polita bezain potoloa. Eguneroko lana ez dezue uzten, baina alde batetik bestera gauzak eramaten. Kutxetan ja sartuak eta arateraman eta berriz jarri behar. Leiho berria ireki nahi dugu Iruin herriko jende oro euskararen unibertsora erakartzeko. Erronka polita eta zaila aldi berean bastanen beti lan egin dezue, eta orain mundu berri batean. Bai, zaila izanen da, batez ere, lantzeko orduan ukitu nahi genuke ongitekla, hau da, bertako beharrei erantzun behar da. Xaloa Telebista, noizko Iruña herrian ikusi ahal izango dugu? Proba moduan, ja benduan ikusi ahal izango da. Nahi dut proba moduan izanen da, orduan... Hemengo seinalearekin, ez da? Hori da. Gaur martxan jartzen da crowdfunding kanpaina bat. Martxan jartzen da, eta hori ere, pentsatzen dut mantxo joango den gauza bat izanen dela. Diru bilketa izanen da, errepikagailuak ordaintzeko. Zenbat diru, behar da? 50.000 euro behar dira. Orain Iruin herrian ikusiko da Xaloa Telebista, nolako telebista ikusi ahal izango dute Iruin herrian? Telebista herrikoia eta gero, bertako ekintzak. Horrei esker, jakiten dugu herrian ze gauzak izango diren. Ongi dago, bai. Nik usten dugu bastante poliki. Neko ginuke telebista herritar bat izatea, herrikoia izatea, ahalik eta laguntzaile gehienekin, eta bada, horrek emanen du, halako produktu beresi bat edo, eta ea jendeari gustatzen zaion. Bantzun duzue jendea hemen pozik eta aste gutxi barru, mikro hau gurearekin batera Iruin herriko kaleetan barna ikusi ahal izango dugu.